Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur martxoaren 31 da, osteguna, hauek dira Iruña herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Nafarroan behera egin dute koronavirus kasuek erietxeratuen igoera txiki batekin eta heriotzen egonkortasunarekin. Lab sindikatuak aldarrikapen ekintza egin du gobernuaren ordezkaritzaren aintzinean etxeko langileen nazioarteko egunean. 3 sindikatuak eta Tradisna elkarteak garraiolarien greba bertan behera uztea erabaki zuten atzo arratsaldean. Nafarroko gobernuak 5.200.000 euro bideratuko ditu Barmin klinikako beheko solairuko estalkia berritzeko lanetarako. Aurre matrikula egiteko ohiko epea 3 urteko 5.086 eskaerakin amaitu da eta horietatik 162 sare publikoan ikasiko dute. Arga pasealekuak oinezkoentzako beste bide bat izango du Belosoko herriparen magalean Amaia Kirol hiriaren ondoan. Iruñeko udalak eta Nafarroko autismoaren elkarteak udal eraikin eta zerbitzu publikoetan paratutako 150 piktograma baino gehiago berritu dituzte. Iruñak aurre alerta egoeran jarri du elur dispositibo ostiraletik larun batera bitartean euria egin dezakelako. Iruñako gaitero bandarekin eta Iruñeko txistulari bandarekin sinadutako kontratuaren luzapenak onartu dira. Euskera Bidea Jaso Fundazioarekin hitzarmena berritu du euskera bizitza sozialeko esparruetan agertzeko eta erabiltzeko. Erdiz Biziri plataformak konzentrazioa deitu du Hortziralerako Elizondon. Bertizko Jaurerriko Parke Naturalak basoen nazioarteko eguna ospatuko du larun bat honetan. Nafarroan behera egin dute COVID-19 kasuek erietxeratuen igoera txiki batekin eta heriotzen egonkortasunarekin. Osasun publikoaren arabera gripeagatik ospitaleratutakoek COVID-19 gaixotasunekoekin berdindu dira aurreko asteetako antzeko ildoari eutsiz. Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuaren asteko txostenak egiaztatzen du koronavirusaren inzidentziak pixka bat behera egin duela foru erkidegoan. Izan ere aurreko astean 2.127 kasu baieztatu ziren, eta horren aurrekoan 2.331, hau da, 9% beherakada. Inzidentzia egonkortu edo jaitsi egin zen adin talde guztietan. Aldi horretako ospitaletako ingreson kopuruak gora egin zuen pixka bat, baina aurreko astekoen oso antzeko zifrekin jarraitzen du. Hala, martxoaren 21-etik 27-ra 19 persona ospitaleratu zituzten koronavirusagatik. Nafarroko ospitaletan eta aurreko 4 asteetan otsailaren azkenaz geroztik. 16, 19, 13 eta 19 persona ospitaleratu zituzten astero. Joan den astean etzen ospitaleratzerik izan zainketa intensiboko unitatean eta 4 heriotza izan ziren. 2 balioiek egonkortasuna erakusten dute azken hilabeteetan ikusitatokekin alderatuta. Osasun publikoaren txostenaren arabera, koronavirusak eragindako ospitalatze maila baxuetan mantentzen da, gripeak jota ere 19 persona ospitaleratu zituzten aurreko 2 astekoen antzeko mailetan, 22 eta 15 ospitaleratze. Omikron aldaeraren kasuak guztizkoren 89 izan ziren, gainera azken astean 163 berri infekzio kasu diagnostikoatu dira. Abenduaz geroztik Nafarroko biztanleen 20 baino gehiago koronavirusarekin baieztatu dira, eta pandemia hasi zenetik herritarren 135. Martxoren 14tik 20irako astean 113 heriotza izan ziren azken astea. Datu osoekin heriotza horietatik 4, hau da 3,5 baieztatu ziren koronavirusarako zirena, hilkortasunaren beste urte batzutan antzemandako tartearen barruan dago. Lab sindikatuak aldarrikapen ekintza egin du gobernuaren ordezkaritzaren aurrean etxeko langileen nazioarteko egunean. Lab sindikatuak salatu duenez, Nafarroan 9.000 etxeko langile ingururen lan baldintzak eta eskubideak lan erregimen diskriminatzaile batek arautzen ditu. Eta gainera urraketak, lan abusuak eta irregulartasuna etengabeak eta egiturazkoak dira. Lab sindikatuak premiazko neurriak eskatu ditu, langabezia prestazioa jasotzeko eskubidea, hitzarmena berrestea, lan arriskuen prebentziori buruzko legea aplikatzea,
erregularizazioa, atzera egitearekin amaitzea, justifikaziorik gabeko kaleratzeak eta atzerritartasunari buruzko legea indargabetzea bertzea. Horregatik dei egiten die langile guztiei eta oro har gizarteari apirilaren 9 larunbatean 12 Sarasate pasealekuan egingo den mobilizazioetan parte hartzera. Hiru sindikatuak eta Tradisna elkarteak garraiolarien greba bertan behera uztea erabaki zuen atzo arratsaldean. Hiru sindikatuak eta Tradisna Nafarroko garraiolarien elkarteak atzo erabaki zuen duela 17 egun hasitako lanuztearekin bukatzea. Tradisnaren batzarrean elkarteko 212 kidek parte hartu dute imarkoanen. Elkarteak berako ohar batean jakitera eman duenez. 110 kide greba uztearen alde azaldu dira eta 94ak lanuztearekin aurrera jarraitzea babestu dute bozketa estuan. Nafarroako gobernuak 5,2 milioi euro bideratuko ditu Ubarmin klinikako beheko solairuko estalkia berritzeko lanetarako. 2014-2020 EGF programa operatiboko RIAC-TV baliabidekin batera finantzatuta, aurre ikusita dago jarduerak 2023an egitea 9 hilabeteko gauzatze epearekin. Nafarroko gobernuak erabaki du 5.221.770 euro bezabarne Ubarmin klinikako beheko solairuko estalkia eraberritzeko. Klinika Iruñetik gertu dago Elkano herrian. Aurreikuspenen arabera obrak 2023an egingo dira eta 9 hilabete inguruko epea izango dute. Ubarmin klinikaren estalkia berrituta bertako energia eraginkortasuna hobetzeko jarduera REACT baliabidekin batera finantzaturiko jardueretan sartu da. REACT 4 ekonomia berde baterako transizio bultzatzen duten inbertsioetarako laguntza. Helburu espezifikoaren bitartez Nafarroko 2014-2020 EGF programa operatiboaren barnean Europar Batasunak koronavirusaren pandemiari erantzuteko zati gisa. Jarduerak 2.842.350 euroko diru laguntza duenez, obrak osatzeko gainerako beharrezko inbertsioa Nafarroko gobernuaren aurrekontu orokorren kargura egin beharko da. Jardueraren xedeko estalkia 1.452 sabai leiok osatzen dute eta egun soilik hoietan herenak 472 argia ematen du. Inauguratu zenetik eraikinak kondenatutako argizuloak zituen ziurrenik hoien azpian egiten ziren jarduerekin bateragarriak ez izatxagatik. Ematen duten argitasuna ukaezina da, baina itsualdiaz gain bero iturri garrantzitsua dira. Egungo estalkiaren arazoetako bat ura sartzea da, hautsitako kupula eta oinarrietatik, deskonektatutako ustubidetatik, PVC xafletatik askatutako junturetatik, materialen dilatizazio tensioaren ondorioz, sortutako deformazio eta pitzaduretatik eta bar. Beste arazoetako bat berriz barrualdean eguzki gehiegi sartzea eta energia izugarria galtzea da. Estalkia isolatu gabe dagoelako eta kupulak zaharrak direlako. Klinikako beheko solairu estalkian egin nahi diren esku hartzen helburuen arteko bat dauden patologiak ezabatzea da, eraikinaren energia eraginkortasuna hobetzeko asmoarekin eta bertze bat barrualdean erosotasuna lortzea, termikoa eta argi mailakoa, ahal dela eraikinaren izaera eta balio arkitektonikoa errespetatuta. Aurre matrikula egiteko ohiko epea 3 urteko 5.086 eskaerarekin amaitu da eta horietatik 162 sare publikoan ikasiko dute. Guztira 3.280 aurrek jasoko dute PAI programaren bidezko hezkuntza hizkuntza eredu guztietan. 3 urteko 3.155 aur sartuko dira datorren ikasturtean aur hezkuntzako zikloan Nafarroko hezkuntza sareko ikastetxe publikoetan. Zifra hori 2022-2023 ikasturterako foru komunitatean aurre matrikulatutako ikasle guztien 162 da. Aurreko ikasturtean 161,9 izan zen bitartean. Itunpeko ikastetxek 1.931 onarpen eskaera jaso dituzte 3 urteko ikasleen artean, hau da aurre matrikularen guztizkoren 138 eta aurreko ikasturtean berriz 138 bat. Guztira 5.086 aurre matrikulatu egin dira martxoaren 7tik 11 bitartean eta aurreko ikasturtean 5.323 eskaera egin ziren.
Euskarazko irakaskuntzaren D-ereduak 1464 onarpen eskaera biltzen ditu 3 urteko ikasle berrientzat, hau da ikasle guztien 28,8%. Arga pasalekuak oinezkoentzako beste bide bat izango du Belosoko Herribaren magalean, Amaia kiroliriaren ondoan udalak eta zede Amaiak bidea luzatzea eta hobetzea adostu dute Argako oinezkoentzako zubiarekin lotzeko. Arga pasealekuak Amaia kirol hiriaren inguruan oinezkoentzako bide berri bat izango du, Beloson dagoenaren luzapen gisa. Azpiegitura berri horri esker Burlatako baratzetatik Iruñako Alma hotela eta Amaia kiroldegian dauden eremutik klubetik gertu dagoen Arga oinezkoen zubiraino konektatu ahal izango da. Proposamena ezagutarazi da gerentzian eta hirigintza batzordean eta udalbatzak onartu beharko du. 3 metroko zabalera duen oinezkoentzako bide berri hau, Iruñeko udalak eta Amaia kirol hiriak 2001ean sinatu zuten hitzarmenaren aldaketatik sortu da. Hasiera batean, hitzarmen horrek lehendik zegoen bideak kentzea aurreikusten zuen, hala ere orain erabakitako berrikuspenean luzatzea proposatzen da, jarraipena emateko eta Arga pasealekura sartzeko. Gainera, obra horrek klubeko 9.000 bazkide baino gehiagori oinezkoentzako bigarren sarbide bat emango die eta gaur egun, Belosoko aldapatik baino ezin da iritsi, ibilgailuen eta oinezkoen trafikoarekin batera. Iruñeko udalak eta Nafarroako autismoaren elkarteak udal eraikin eta zerbitzu publikoetan paratutako 150 piktograma baino gehiago berritu dituzte. 2013an sinatutako hitzarmen batek hirian piktogramak paratzen lagundu zuen autismoa duten pertsonen gizarteratzea errazteko. Iruñan egun hauetan piktogramen seinaleak berritzen ari da udal eraikinetan eta hiriko beste zerbitzu publikoetan. Iruñeko udala eta Nafarroko autismo elkartea elkarlanean ari dira autismoa duten pertsonen gizarteratzea errazten jarraitze aldera. 152 piktograma berrituko dira hoien artean Iruñeko udaletxekoak, hiri igogailuetakoak, komun eta komun autogarbigarrietakoak, kiroldegietakoak, osasun zentroetakoak eta aparkalekuetakoak, bai eta ziudadelakoak eta enzierroaren ibilbidekoak ere. Nafarroko autismo elkarteak ulertu zure hiria piktogramekin proiektua abiatu eta ia 10 urtera, 2013an Iruñeko udalaren eraikin eta edo lekutan jarritako piktogramen egoera aztertzeko azterlan bat egin du. 278 piktograma zenbatu dira eta horietatik erdiak desagertu egin dira edo egoera txarrean daude. Bere gain hartzen du fabrikatzeko ardura, elkarteak eta Iruñeko udalak elementuak jartzen ari da ezarritako hainbat eraikin eta tokitan. Piktogramak apirilaren 2aren inguruan berrituko dira, autismoaren inguruan kontzientziatzeko mundu egunean eta egun horretan udaletxeko fatxada urdinez argiztatakoa da. Piktogramak objektu erreal bat eskematikoki irudikatzen duten irudiak dira, irisgarritasun unibertsalari lotutako ekintzak eta tokiak identifikatzea xede duten zeinu ikonikoak. Mezu bat labur biltzen dute ahozko hizkuntzaren oztopoa gaindituz, informatzeko eta edo seinalaztatzeko. Piktogramak autismo duten pertsonekin komunikazio errazteko gero eta gehiago erabiltzen diren tresna dira, bereziki ahozko hizkera garatzen ari diren haurren artean. Iruñeak aurre alerta egoeran jarri du elur dispositiboa ostiraletik larunbatera bitartean euria egin dezakeelako. Gailu mekanikoak 4 kamioi eta 9 lur orotako ibilgailu ditu eta behar izanez gero hiritik gatza banatzen dute. Hortziraletik larunbatera bitartean Iruñan elurra bota dezakela iragartzen duten iragarpen meteorologikoa kontuan hartuta, Iruñeko udalak aurre alerta egoeran jarri du 2021-2022 aldirako jarduketa plana. Horrek erran nahi du gailua egiaztatuta dagoela eta behar izanez gero jarduteko prest dagoela. Guztira eta giza gailuaz gain, 4 kamioi eta 7 lur orotako ibilgailu daude prestatuta elurra kentzeko xaflarekin eta gatz barregailuarekin eta beste 2 lur orotarako lan osagarriak egiteko. Halaber, egiaztatu da trinitarioen biltegietan dagoen eragiketa basean badagoela balizko elurteren ondorioi aurre egiteko behar den gatz kopurua. Jardun plan automatikoki aktibatzen da izotza edo elurteak aurreikusten diren bakoitzean hirian zerbitzuren bat ematea edo mugikortasuna oztopa dezaketenean. Protokolo honek elur edo izozte itxurako prezipitazioak hirian sor dezaketen edozein arazoren aintzinean jarduteko moduan jasotzen du.
FCC eta Herri Berri enpresak galtzada garbitziaz arduratzen dira. Bestalde, obra lorategien zerbitzuen enpresa esleipedunak UTE Jardines Eulen, FCC eta Tasubinzaren batera bizilagunei eta merkatariei ez dagozkien espaloia garbitziaz arduratzen dira, baita oinezkoentzako guneak, bidezidorrak edo plazak garbitziaz ere. Halaber, Gurutze Gorri eta Dia bezalako erakunde espezializatuek kontingentzia horietan udalaren esku jartzen dituzte ekipoak. Iruñeko gaitero bandarekin eta Iruñeko txistulari bandarekin sinatutako kontratuen luzapenak onartu dira. Kontratuek Sanferminetan eta beste jai batzuetan parte hartzea barne hartzen dute, baita dantzaldi eta diana saioak ere. Tokiko gobernu batzarrak Iruñeko gaiteroen bandarekin eta Iruñeko txistulari taldearekin egindako kontratuen lehen luzapena onartu du 2022ko apirilaren 1-tik 2023ko martxoaren 31 arteko urtebeteko epean hainbat emanaldi egiteko. Kontratu horretarako aurrekontua 57.316 eurokoa da eta 62.024 eurokoa urrenez urren. Iruñako gaiteroek bandarekin luzatutako kontratuak Aldapako San Fermin eta San Fermin jaietan, erraldoi eta buruhandien konparsaren Europako erregari laguntzea barne hartzen du, baita batasunaren privilegioko San Saturninoko edo irterak egon daitezken beste data batzuetako jaietan ere. Gainera uztailaren 6an txupinazoaren ondotik egingo den desfilean hiriaren omenezko dantzetan eta uztailaren 6, 7 eta 14an Gaztelu plazan egingo diren dantzaldietan arituko dira. Era berean kontratuak beste ekitaldi batzuk ere hartzen ditu barne, hala nola ekaina eta azaroa bitartean 34 bat saiotan parte hartzea, ekaina eta iraila bitartean 19 dantzaldi inguru egitea eta 2 dian egitea Aldapako San Fermin egunean irailaren amaierako asteburu batean. Bestetik Iruñako txistulari taldeak San Fermin eta San Saturniroren desfiletan eta prozesian parte hartuko du, batasunaren privilegioaren egunean eta San Ferminen 8. Era berean beste ekitaldi batzutan ere parte hartzea aurreikusten da, hala nola Aralarko aingeroaren irudiari harrera egitea, San Ferminen txupinazoa, San Ferminetan 3 kalejira, aurren eguna, adikinekoen eguna eta zehaztu beharreko beste bat, San Fermin jaietan dantzagarriak eta Aldapako San Ferminetan 2 emanaldi. Kontratuaren arabera azaro eta ekaina bitartean 34 diana inguru egongo dira eta ekaina eta iraila bitartean 19 dantzagarri. Euskara Bideak Jaso Fundazioarekin hitzarmena berritu du euskara bizitza sozialeko esparruetan agertzeko eta erabiltzeko. Hitzarmenaren barnean sutan musikala antzeztea eta proiektuan nazioarteko foro batean aurkeztea dago. Nafarroko gobernuak Euskara Bidea, Euskararen Nafar Institutoaren bitartez lankidetza hitzarmena sinatu du Jaso Fundazioarekin 3. urtez, euskara bizitza sozialeko esparruetan agertzeko eta erabiltzeko. Hitzarmenak zehazki sutan musikala eta horri lotutako hezkuntza eta arte arloko jarduera batzuk programatzea eta sustatzea jasoko du lagungarri. Ana Ollo herritarrekiko harremanetako kontseilariak eta Eduardo Martínez Jaso Fundazioko presidenteak 2 erakunden arteko hitzarmena sinatu dute. Hitzarmenak 15.000 euroko ekarpen ekonomikoa du eta horren bidez aurten Jaso Fundazioak lan eginen du sortu duen sutan musikala eta horri lotutako hezkuntza eta arte arloko beste jarduera batzuk programatzeko eta sustatzeko, Nafarroan zein Nafarrotik kanpo. Sutan musikala proposamen berritzailea da lan metodologiari dagokionez eta honen helburua da 12 eta 16 urte bitarteko gazteak eta haien familiak Nafarroko eszenatoki honenetan euskarazko antzerki musikala prestatu, garatu eta antzestu ahal izatea. Horrela parte hartzaileak arte eszenikoetan sensibilizatu eta hurbiltzea lortzen da. Etorkizuneko kontsumitzaileak eta balizko euskarazko arte sortzaileak sortuz Nafarroan. Horretarako aurten gaurkotasun handiko gai soziala aukeratu da, zehazki emakumeen eta gizonen arteko lan baldintza eta aukerak. Erdiz bizirik plataforma kontzentrazioa deitu du ostiralerako Elizondon, otsailean onartu zen Baztango udalak erdizko proiektuari buruzko galdeketa egiteko espedientea eta Espainiako gobernuaren oniritziaren zain dago egun prozesua. Baztanen erabakitzearen alde erdizen udalez gaindiko plan sektorialarik ez lelopean konzentrazio deitu du Erdiz bizirik plataformak Elizondon
Hortziralerako arratsaldeko 6:30 egin dute deia Elizondoko plazan. Otsailean onartu zuen Baztango udalak erdizko proiektuari buruzko galdeketa egiteko espedientea eta Espainiako gobernuaren oniritziaren zain dago egun prozesua. Erdiz biziri plataformak behin baino gehiagotan salatu du ordea, Magnesitas de Navarra enpresak erdizen egin nahi duen proiektuak udalez gaindiko eragina duen plana gisa tramitatu nahi duela Baztandaren iritzia eta Baztanen egin nahi den herri galdeketaren emaitza errespetatu gabe. Bertizko Gaur Herriko Parke Naturalak basoen nazioarteko eguna ospatuko du larunbat honetan. Programatutako jardueren artean bisita gidatu bat eta zuhaitz zaharrak bizitzaz betetako zuhaitzak erakusketaren inaugurazioan nabarmentzen dira. Bertizko Gaur Herriko Parke Naturalak debaldezko jardunaldia egingo du larunbat honetan apirilaren 2an, kontsumoa eta ekoizpen jasangarriak lelopean. Martxoaren 21an izandako basoen nazioarteko eguna ospatzeko. Landa Garapen eta Ingurumen Departamentuak bultzatutako jarduerak 11etan hasiko dira, basoan zehar bisita gidatu eginez. Nafarroko basoak eta klima aldaketa izenburupean parte hartzaileek 6 km terdi inguru egingo dituzte, Oskar biomasa basestal gidariaren eskutik. Txangoak 3 ordu inguruko iraupena izango du eta hortarako aldez aurretik izena eman behar da. Ordu berean hasiko da aurrentzako ipuin kontalarien gaztelaniazko saioa, Izaskun Mujikak 55 minutuko iraupena izango du eta basoan ere euskaraz izango da 12tatik aintzinera. Jarduera hontarako ere beharrezkoa da aldez aurretik izen ematea. Arratsaldean 4:00 zuhaitz zaharrak biziz betetako zuhaitzak argazki erakusketa inauguratuko da apirilaren 30 arte. Bertizko Gaur Herria Parke Naturalak 2007tik antolatutako lehiaketetan parte hartu duten Europa osoko egileen argazkiak biltzen dituen erakusketa da. Ikusgai dauden irudiak 200 argazki baino gehiagoren artean aukeratu dira. Euria edo eguraldi txarra egiten badu, basorako bisita gidatuaren ordez jauregian gai berari buruzko aurkezpen bat egingo da. Halaber, ipuin kontalaria jauregiko erakusketa aretora eramango da. Hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko zuen arretagatik eta bihar arte.